indar bat. Entzuteko eta esateko modu bat. Bizipoz bat. Zuk. Eta zuk ere bat egin dezakezu. Hizkuntza, kultura, mundu bat. Hizkuntza, kultura, mundu batzuk. Hizkuntzen eta hiztunen berdintasunaren aldeko jaira gonbidatzen zaitugu. Mundu unibertsalagoa sortzera. 20. korrika, martxoaren 30 apirilaren 9 Otxandiotik Iruñera. Heldu dira! Akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat eta batzuk gara ona gara, euskara bat mundu bat. Bihotzeko ekilibristak, zu irenzle optimistak,